hau da machine learning oinarritutako adimen artifiziala eredu baten garapenaren CNC makinetan ebaketa fluidoaren erabilera optimizatzeko proiektuaren aurkezpena. Hau proiektua 2023-2024 ikasturtean garatu da eta parte hartzaileak izan gara IMH Eskola, Pako Navarro izan da hor arduraduna, Iurreta Lanbide Heziketa, Alex Azkoeta eta Jon Odiaga, eta gurekin kolaboratzen egon diren enpresak, Aten Bi, Eneko Garretxategiren eskutik, eta Ibarlar Olio Industrialen enpresa, Natxo Larrarteren eskutik. Bueno, proiektuaren oinarrian talarina da, bere analizia eta bere erabileran hobekuntza. Talaren emulsio bat da, deko nagura eta konzentrazioan ahaztuta. Berabilpen nagusia mekanizazioan eta pieza erraminten mekanizazioan erabiltzen da, temperatura osteko, txirlora garbitzeko eta pieza olioztatzeko. Hainbat mota, talarina mota dauz, minerala, sintetikoak, eta lanak egiten den lanak taladrin erabiliz oso desberdin dira bai. Mugakoak izango ziren edo hemen ikusten den bezala oso de laneko denpoa laburrak erabiltzen da bezanak, pasadore baten mekanizioa bezala, edo oso denpora luzeak eta erabiltzen da bez prozesuak, nahi honetan dagoen turbina bezala. Gaur egun talabinaren kontrola egiten da eskuz eta neurtzen direnak hilero egiten da orokorrean eta neurtzen dena da pH-a, produktuaren konzentrazioa eta mikrobio populazioa. Konzentrazioa neurtzeko adibidez refraktometro batekin egiten da. Eta kontrolaren ondorioz, ba, bueno, detetatzen dira hainbat arazo izan daitezkena, mikrobio populazioa haztea, edo pH-a murriztea, edo produktuaren degradazioa. Proiektu honen helburua eta taladrinan degradazioa neurtzea, eta balio hauetan oinarrituta, ba, degradazioan bilakari hori aurreikustea. Eta orduan sartuko ginen, hemen mantentzen lan prediktibotan aurreikusiz etorkizunea egon daitekeen taladrinaren degradazioa. Proiektu honen helburu orokorrak ondorengoa dira. Ikaskuntza automatikoan, adimen artifizialen bidez, makinen ingurumen inpaktua minimizatzea. Ebaketa fluidoaren egoera unero monitorizatzea eta kontrolatzeko sistema bat garatzea. Ebaketa fluidoaren konsumoa murriztea eta azkenik fabrikazio mekanikoaren sektorean berrikuntza teknologikoa eta ingurumen jasangarritasuna sustatzea. Ze parametro neurtu ditugu hau egiteko, ba, aukera zabala zegoen, baina guk neurtu ditugunak honako hauek dira. Olio bat, ez azken finean emultzio hori neurtzen duguna da bere kolorea. Denborarekin da erabilerarekin aldatu egiten dela. Beste alde batetik, ura eta olioa ze proportzioa dauden. Hori garrantzitsua izaten delako. Hori NIR infragorriekin neurtzen da. Beste goza neurtzen duguna talagarinaren temperatura eta parametro oso garrantzitsua dena talagarinaren nasketaren pH. Ze horrek esaten digu zenba bakteria dauden. Eta bakterian kopurua ben neurtu beharko genduke, baina zentzore bereziak erabili behar direlez gugu ez gara sartu mundu horretan. Bueno, proiektuaren garapenari dagokionez, lehenengo eta behin egin genuen esan, jakindazan neurtu behar genuen, zentzoreak aukeratzea. Zentzoreak aukeratzeko ordua, bueno, hartu genuen bat, erabaki genuen OLG Art
Atenmirena, Eibarren dago enpresa sortzen dutena, eta bertokoa direlako aukeratu genuen, batez be. Gero, beste alde batetik pH-a neurtzeko beste sentsore bat erabili genuen, eta hemen ikusi duguna da oso garrantzitsua dela kalibrazioa. Eta kalibrazioa sarretan egin behar dela, ze pH-a neurgailua aldatu egiten da. Horren egiten genuen azan, balio jakin batzutan neurketak egin, eta neurketa zenbakien horren arabera ba, kalibratu pH-a. Beste alde batetik, sentsorearen konexinoa, goian agertzen dira eskerrean zekable erabiltzen dira, azpian agertzen dira komunikaziorako parametroak, jakin barra dago, hau modbus busean konektatuta dagoela, eta eskumako taulan agertzen da, ba, ze balio neurtzen ditu. Ba, koloreak, temperaturak, ura eta olio proportzioa, ode olioaren degradazioa, eta horretxak. Beste alde batetik, gero sentsore erabiltzeko baldintza zehatz jakin batzutan jarri behar da. Horren presiopean lan egin behar du, ez da talareatan sartu eta funtzionatzea, da eskerrean agertzen da blokea zelan egin behar da, deskuman guk jarri genuen muntaketa ja makina zain ipi jarrita. Eta gero, bueno, proiektu honetan ikastetxe bik parte hartu dugu eta soluzio diferenteak eman ditugu. Batea eskerreko izan ezateke lehendik dagoen automatetan integratzea, beste sentsorea jarri, programa egokitu eta gero azkenean datu horiek ba, bainora bidaltzea. Eskumakoan jarri genuen azan gategoi bat independentea jarri eta horrela ba, makina ekoizle batzuk egiten dutena programan da horre ez dute eskuri sartzen uzten, osea gabizia honetzateke independentea gehigarri bat bezala. Hasiera eta maiera era batera automata zegin edo gategoia zegin gauza berdina da. Sentsoretatik hartzen ditugu balioak eta azkenean grafikoetara ematen dugu eta datu basera. Diferentzia izan ezateke automatarekin ba software apur bat egin behar dugula, software sartu automatan eta automata bidaltzen ditu datua ba MQTT bidez NoRetera. Bestean kategoriaz NoRet bertan dagoela, ba bertan sartzen dira zuzenean datuak. Eta probak egiteko egin duguna da, lau talarina bardina erabili dugu, baina lau erabilera desberdinetatik. Horren bata izan da, egunero erabiltzen da makina batena, kondia batena, beste bat da luzaroan erabili ez den talarina bat, guztiz eskumakoa, eta horre beste bat agertzen da zuri zuria dena berri-berria dana, eta beste bat da ba, erabilia erteinekoa. Bi hiru egun astean erabiltzen dana. Eta gero kalibratzeko eta fidatu gara sentsorearen softwareaz, ba, Atenbi softwareaz, da horko balioak neurtu ditugu bai automaterekin horrez ezazpi 2002an jartzen dituena, eta bai noderretzen izoneekin behiruz. Hasi eran emaitzak ez iran bardintzua, baina bueno, parametro batzu zuzenduta, emaitza berenak. Eta ba ez, ba, laborategiko probakin ere, egiaztatu ditugu datuak zuzenak zirela. Behin sensorea konektatuta eta behin ikusitako tramankula jarrita, urrengoa fasea izan zen programak egitea. Bueno, programak egiteko orduan horrelako fluxu diagrama erabili genuen, alde batetik baloreak irakurri, bai koloreak, bai nir, bai ode eta water edo uraren proporzioa, eta baita ere temperatura eta pH, eta honekin egiten genuen media bat, zeren dato, agian dato batekin esen nahikoa, orduan erabaki genuen hiru aldiz prozeso bera egitea, eta gero media egin eta gero JSON sortu, eta honekin ja MQTT protokoloa erabiliz, ba, base dato zera bidali. Datuak katuratu eta gero gorde behar dira, eta hori egiteko erabili genuen Node-RED, bai eskola batean, bai beste eskolan, naiz eta fluxuak edo irudiak ezberdina izan, azkenean gauza bera egiten dute, alde batetik daukagu base datos bat eta base datos bat, eta datuak hemendik etortzen dira. Batxutan, datuak moldatu behar dira,
eta hemen egiten da. Funtzio honetan eta funtzio honetan. Eta behin hemendik etortzen direnean ja gordeta geratzen dira. Zer gertatzen da? Ba, IMH-ko kasuan PLC martxan jartzeko edo prozesua martxan jartzeko kanpoko ekintza bat behar dugu orduan. Kanpoko ekintza hori hemendik etorriko da. Orduan, hau da prozeso osoa martxan jartzeko, orduan hori egin daiteke eskuz, hemendik, edo hemen posible da, edo posible izango zen jartzea beste elemento bat, astero egiteko, edo hilero egiteko, edo nahi duzun nean egiteko orduan seinalea joango da PLC-eraino, eta neurtzeko prozesua martxan jarriko da. Hemen ikusten da gure automatan erabili edo erabiltzen den prozesua, nun aldi bat batetik daukagu main edo programa nagusia eta hainbat subprograma erakurtzen duena, gero edatua prestatzen duena JSON honetan eta gero bidali egiten da. Gure kasuan MQTT prestatzeko orduan prestatu behar ditugu hainbat parametro, horien artean IP eta bar eta bar, eta hau egiten da FC honetan. Vale. Bukaeran eta ikusten dena hau da, alde batetik daukagu IMH-ko datu base hori, eta hemen daukagu baita ere iurretako basea. Orduan, naiz eta izenak ezberdina izan, gure kasuan kondia da mankinaren izena, eta iurretako kasuan bere makinaren izena da aten bi, baina datuak iguala dira. RGB, eta gero NIR, eta gero OD, water proportion, gero ikusten da temperatura, eta bukaeran ikusten dena da pH. Datuak behin gordeta, bi aukera dauzkagu. Edo datuak begiratu, grafika edo taula bat erabiliz, edo interesantxe zaiguna da, etorkizuan zer gertatuko den ikustea. Eta horretarako adimen artifiziala erabili dugu. Bai lehenengo kasuan, bai bigarren kasuan, hainbat prozedimiento ezberdin dauzkagu. Bata da nore bera erabiliz honekin taulak sor daitezke edo grafikak sor daitezke, edo bestela, CSV bat sortu eta ja begiratu edo Excel erabiliz edo beste programa batzuk erabiliz horren artean Power BI edo similarrak edo igualak. Baina guri interesatzen zaiguna da joera ikustea eta adimen artifiziala prozedimiento bat erabili dugu, hau da regresio eredua eta hau erabili ja posible da ba ikustea batez ere pH edo uraren proportzioa ba ondo ikustea eta noiz hartu behar dugun ekintza ikustea baita ere. Orduan, hemen agertzen da ba sin más, ba pH noiz jaitsiko den parametro batetik erabiltzen den Python libreria hemen ikusten da eta hemen ikusten da prozedimiento. Prozedimiento bera erabiltzen da bai pH neurtzeko, bai uraren proportzioa. Eta prozedimiento hori erabiliz, ba, ikus daiteke horrelako grafika edo horrelako grafikoa, bi parametro. Alde batetik pH edo uraren proportzioa, eta urdina edo urdinez agertzen dena da hartutako baloreak, eta gorria ikusten da ba, linea ideala. Hasierako punto batetik bukaerainako puntua. Grafikatzea ondo dago, baina benetan interesantzen zaiguna da, ba jakitea, kasu honetan, adibide honetan ikusten da pH balore jakin batetik noiz jaisten den programa berak abisatzea. Orduan adibide honetan ba ikusten den moduan jarri dugu 8,8 balorea eta programak ja esango du ba agostuaren 10ean pH ja ez dela egokia izango orduan zeo zer egin behar dugula. Proiektuaren garapena ikusita gero ikusiko dugu zer lankidetza egin dugu.
Gu funtzean bi enpresarekin lan egin dugu, bat Talabarriña komerzializatzen duena eta aztertzen duena, Azitiz Industriales Ibarlar, eta bertan Nacho Arrarterik egin dugu harremana, da oso lagungarri izan zen, zezan zigun, zer begiratu behar dugun, eta begiratzen dugun horren balioak, parametro honak, eta txarra zintzu dira. Eta bestalde batetik, era analisi kimikoak eta egiteko, esan zigun ze laborategira, da nora eguen da, nora eroan, eta zer egin begiratu. Eta beste alde batetik, Atenbiko teknikaria, zeneko gorrotxaterik behitze egin genuen, eta zentzurea aukeratzen ibili ginenean, lehenik eta behin egin genuen azan, Talabarriña lagin bat hartu, eta eraman bertara ikusteko ja zentzure hori baliagarria zan ala ez, gure proiekturako. Egiaztu batu genuen baliagarria zela, eta gero ba, lagundu zigun parametrizatzen, da, puesta punto egiten, ezkenean zentzurearen. Eta amaitzen hasteko, emaitzetara heltzen gara, eta emaitzetan, bueno, hemen eskerrean eskuman dezkagu gure egin ditun prototipoak. Eskerrean hartzen da automata bat, bueno, Siemenseko automata txikitsua eta kuadroa, eta eskuman kuadroarek ez dugu egin, baina bueno, horrek hartzen da portzu bat zer izango etzateken. Eskerre da eskumakoa, soberan edo leudek, elikatziturea direlako, baina bueno, funtzean gure daude, gure hori. Eta nik uste dut hau dela azkenean proiektuaren emaitza, laburpena. Grafiko hori ikusten dira, hori txikia erdian dagoena da eskerren agertzen dena, izango ditzateke guk benetan hartu ditugun datuak, kasu honetan pH-ren abakarrik hartzen dugu, eta behean, azpian, ikusten dena da, ez ekainera arte, zegoikoa maiatza ekainera arte da, datuak, ekainetik aurrera zegertatuko ditzateke. Eta hori da, adimen artifizenaren laguntzarekin eta lortu dugune. Aurre ikusi, gutxi gora bera, pH-aren balio desegokia noiz izan daitekeen, da noiz izango ditugun arazoak. Eta etorkizunerako, naiz eta proiektu honekin ez dugun jarraituko, proposatzen ditugu lau hildo posible jarraitzeko sakontzeko proiektu honetan. Bata izango litzateke, bueno, horrazpian agertzen dira kolorin desberdinetako olioak, ba, olio klase asko daude eta parametroak hartzea eta zehaztea jasintzu diren olio mota bakoitzarentzako egokiak. Beste bat eskumako baten oil wear zentzore erabiltzea, ze zentzore horrek lekoz bukera ditugun ezaugarri guztiak, eta gainera partikulak edo zikinak ere neurtzen ditu, guk ez dugu horiekin. Beste bat izango ezateke, da lehen hasieran esan duguna, gu bakteria munduan ez duitugu ezagutzen, ze bakteria mota dauden, eze kopuru, eze zentzore dauden, eta hori neurtzea automatikoak. Eta behin horrek eginda, logarren hildo izango ezateke, bueno, apur bat gelditu, eta egin azterketa bat, ze parametro neurtzen ditu, da zentzu dira garrantzitsuenak, eta apur bat, egur bat gauza batzuk kentzeko, ego beste batzuk egitzeko. Da bakoitzak ze garrantzieko. Hori, ba, zeharkako korrelazio matrez baten bidez. Eta, izuneari begira, bi hauek mintza proposatzen ditugu. Alde batetik, etortzen diren datuak, gure node red sartu eta gero, klasifikatu, forrest klasifikazion erabiliz, azkenean hau da, prozedimiento bat, adimen artifizialean, erabiltzen dena, hori alde batetik, orduan ja jakingo dugu momento berean eta Talabarriñaren egoera, hori alde batetik. Eta beste aldetik, laborategi bat baldin badaukagu eta horretan ikusten badu bateriaren proportzioa ez dela egokia, ba, posible da datu hori gordetzea adibidez Excel horri alde batean, eta sistema automatikoki seinal bat bidaltzea, produzio ardunadurari esanez zeo zer gertatzen dena pH-arekin edo eta Talabarriña horrekin orduan bera jakin behar du zer egin behar dugun. Eta amaitzeko, bueno, zer egingo dugu hori proiektu honekin, ba, alde batetik klostru eta mana erakutsiko dugu, ikaslei be erakutsiko diegu, gure ikastetxetara bizitatzen dituzten erakundei eta bizitariei edo interesa daukaten nahi dira. Erakutsik edo dugu, tekagune zarean behar zabalduko dugu, eta azken finean ba, sortu dugu materiala, material didaktikoa sortu lehike beste aurrera amateko proiektu.
Eta hemen agertzen dira nortzu garen, Paco Navarro, Alex eta Jon, gure telefonoekin da gure postaekin. Referentzien hori, irudiak eta ondegietari ditugu, jatorriak. Eta azkeneko, amaitzeko, eskerrik asko. Agur, ondo ibili.